Ikastolan egon nintzen garaian, haur hezkuntzako bigarren zikloa baino zegoen ikastolan, eta Santa Isabel kaleko eraikin bateko beko solairuan kokatuta zegoen ikastola. Beraz, gogoratzen dudana da txikia eta gozoa zela. 3 urteko gelan egon nintzen eta gogoratzen ditut txokoak, jantoki txikia zela, eta batzuetan jolastokian joaten ginen, irteten ginen auzoko parkera. Bestela bagenuen olako eraikineko atzeko parkean bagenuen olako patio txikitxo bat. Karmele nire irakasle andereño kutxuna, Amaia ere gogoratzen dut, eta hainbat ikaskide gogoratzen ditut, auzokideak guztiak. Ikastolan nire lehenengo ordezkapena, nire lehenengo irakaslearena izan zen. Beraz, niretzat ohore bat izan da.